Langile bat hilda eta beste bat larri zauritu da Garezko upategi batean. Ureztatzeko urbiltegi batean harrapatuta geratu dira. Foruztainek ikerketa bat abiatu dute ezbeharra zer nola gertatu den argitzeko. Duela astebete gainera beste langile bat zauritu zen Garezen, aldamio batetik kirolitan eta ostegunean hil zen. Joan den astean ere ostiralean langile bat hilda bihotzekoak jota, Bermeon, eta gaur eman dute horren berri. Urteko 11. heriotza ez traumatikoa izan da laben arabera. Arratsaldeon, dagoeneko 8.785 pertsonak eman dute izena enplegu publikoren deialdiaren lehen fasean parte hartzeko. Hautaketa prozesua administrazio laguntzaile, erizaintza eta laguntzako ingelen eskalan sartzeko deituta da. Izan ere, Eusko Jaurlaritzaren asmoa da behin-behinekotasun tasa murriztea eta enplegua sendotzea. Olatz Garamendi Landa Jaurlaritzako gobernantza publikoko sailburua. Legealdi honetako helburu nagusienetako bat administrazioko interinitate tasa altuak jaistia dela, eta da. Errealitate horri estu lotuta gogor ari gara lanian, hasieratik gure administrazioko langileen konsolidazioa errazteko soluzioen bila. Langile hoien esperientzia eta ezagutza galdu ezin dugun ondarea dira, eta gure plantillaren belaunaldi aldaketarako gogoetako gakoetako bat barkatu. Ez dezagun ahaztu egoera honetara iritsi garela, batez be, estatuko aurrekontuei buruzko legeetan ezarritako mugengatik. Behin eta berriz, birjartze tasak ezarrita. Horrek asko zaildu du enplegu publikoko eskaintzak eta deialdiak planifikatu eta gauzatu ahal izatea. Interinitate handiko testuinguru honetan, Eusko Jaurlaritzan konponbideak bilatzeko konpromiso sendoarekin arau esparru berri bat eskatu dugu aspalditik. Salbuespenezkoa eta berritzailea, arazo honi aurre egin ahal izateko. Izan ere, Jaurlaritza aitzindaria izan zen txanda mugatua bezalako ekimenak abiak jartzen. Euskal Eskola Publikoren jaia ospatu dute Bastian. 2 urtez atzeratu ostean, jaia eta aldarrikapena uztartu dituzte bertan elkartu diren milaka lagunek. Han izan zen gainera 11 telebistako Gasteizko lantaldea. Baina ikusiko nuke guztautik Euskal Eskola Publikotik diktatorren edo zein militar lehendakari. Eskola publikoak gobernantza eredu berri bat behar du, deszentralizatua eta parte hartzailea. Gizarte kohesioa bilatzen duten eta elkarrekin aritzen diren eskola publikoen sarea osatuko duena. Hezkuntzarekin etorkizuna jokoan degulako eta denon arteko esfortzuak, denon arteko mezuak, denon artean dauzkagun iritziak elkarrekin landu ezkero, horrek bultzatuko du gure etorkizuna. Zer egingo duzu, zertara etorri zarete? Ondo pasatzera. Batez ere umetxoentzako jaia da, eta lehenik eta behin hemen pirritx eta porrotx ikusiko ditugu. Egon gara jolasten Diana batekin hor, eta joku asko gehiago. Normalean jaia guztietara joaten gara, baina aurten, berezia da, 2 urte egon gara itxaroten jaia ospatzeko.
Estilanau kazetaria Bastidan izan zen Laura Pérez, herriko alkatearekin. Bueno, egunon, Laura Pérez Borinaga, Bastidako alkatea, zer moduz? Nola aurre ikusten duzu eguna? Bueno, hombre, egun unkagarria da, ez da? Orain dela 3 urte errenterian jaia antolatzeko lekukoa jaso genuela, eta, bueno, azkenean egun honetaz ospatzeko eta gozatzeko, bueno, aldugu, no? Eta prest gaude. Orduan baina, bueno, ondo. Hori da, 3 Euskal Eskola Publikoaren jaiak eman dituenak bildu dituzte Gasteizko lantaldekoek eta gainera Miriam de la Mata kazetaria Pirritz Porrotz eta Marimotot sudurgorriekin topo egin zuen. Bueno, Porrotz, kaixo, egunon, zer modu zaude? Kaixo, oso pozik dago, Bastidan gaudelako, Euskal Eskola Publikoaren egunean, egun eguzkitzu, honeta post-pozik, egan, saltoka! Giro oso ona dago hemen, zer da ikusiko duguna zuen ikuskizunean? Kui ikusiko dugu, munduak txorien kantuak behar ditu, baita herrien hizkuntzak ere, eta geurea euskara da, eta euskaratik ematen diogu kolorea munduari, eta gurekin batera, pikuina izango dugu, balea salbatuko dugu, itxasoan plastikoz beterik dagoela, eta ontzatoriko zaigu, eta Tiber migratzaileari lagunduko dio, bida osoa gurutzatu eta baienora iristen, eta gero, Ilargi baserritara ere gurekin izango da, eta txita kolorea jaioko da! Aizu, hemen euskararen aldeko jaialdian gaude, uste duzu bidontikoa zela? Pero egia esan, erein egiten ari da. Errioxar Araban, eskola guztietan, baita Bastidan ere, baina hazi hori zabaldu behar da. Eskolatik haratago, kalean, aizian, hezkuntza formalean eta ez formalean, eremu guztietan behar ditugu. Kabiak eta txokoak euskeraz egin dezagun, beraz, asko dugu egiteko. Egan asko, eta horretarako behar dira, bitartekoak, orduan dagokionari entzutezala. Bitartekoak, pertsonanak eta bestelakoa behar ditugu, euskarak aurrera egin dezan eta guden hori ilusioa eta lana. Hortik ikusten ditut da Pirritz eta Marimotot. Zatozte, begiratzen dituri! Kaixo! Zer modu zaudete? Oso ondo, zer gustora gaude, oso pozik! Gaur jai giroa da norkusi. Hori da, bai, gara barrerri osan gaudeta pozarrak! Aizu, gure amaika ikusen entzuleentzat, agur bat edo bidali nahi duzue? Hori da. Bai hori ze, haupa lagunok, bihotza burua eskuak! Sentitu pentsatuekin! Beti elkarrekin, tipitapa korrikatik, Euskaraldira goaz eta egunero din behar dugu! Hau bizita belarri prest garen einean, euskaratik! Ez eskolan gaudenean bakarrik, kalean ere bai! Hori da, lagun artean, familiarekin, eskolan, kalean, igerilekuan, mendian... Toki guztietan, lagunok, musuka, baina egurra! Asteburuan jasotako bueltakoei helduta festa eta aldarrikapena uztartu dituzte Bart egunka lagunek Amaiurren. Hain zen ere, Amaiurgo bataiaren 500. urteurrena gogoratzeko ekitaldi nagusia egin dute Nafarroa berriz altza dinamikak antolatuta. Atzo egindako ekitaldiarekin, gogora ekarri nahi genituen duela 500 urte pasatakoak, azkenean erabateko trascendentzia izan zutelako gertakari horiek gaur eguneko Nafarroaren burujaetza faltan, baina hain zuzen ere guk aldarri hori gaur egunera ekarri nahi genuen, iruditzen zaigulako 21. mendean Euskaldunok, Nafarrok ditugun erronkei aurre egiteko behar beharrezkoa dugula burujabetza berreskuratzea. Guk aldarrikatzen dugu, marko juridiko, erabat burujabea, erabakitzeko ahalmen osoarekin, eta azkenek, independentzia politiko osoa. Hori izan zen atzoko aldarri nagusia.
Asteburuan ere 7 gazteren aurkako epaiketa salatu du Ernaik deitutako manifestazioan Bilbon. Ez gaituzue geldituko lelopean mobilizatu dira eta gazteentzat bizitza duinak ere aldarrikatu dituzte. Gaur esan beharra dago, ez gaituztela soilik jazarpenek batzen. Beste edozarren gainetik, bizi baldintza duinen aldeko borrotak batzen gaitu. Eta azkenik, gure ezkerrik, sentikorrenak azken aste hauetan, paretak marrazten eta kaleak astintzen aritu zareten gazte guztiei, gazte borrokak merezi duelako. Gaurkoan ordea militanteekiko polizia jazarpena salatu du Sortuk. Garai Goitia Sortuko kideak deiak jaso zituen ere. Goiterekiko jazarpena baina ezen dei anonimo horietara mugatu. Sortuk argitaratutako ohar batean arabera, Goitia etzera iritsi zen egun batean gauzak mugituta zeudela ohartu zen, baina ez zioten lapurretarik egin. Bestalde egun berean bere autoan hola zioen pintaketa bat egin zioten. Gertakari horiek guztiak kasualitatetik gutxi dutela adierazi du Sortuk eta salaketa jarri dute Bilboko Guardiako epaitegian. Sortuk gogor gaitzetsi ditu euskal militanteak pairatzen ari diren polizia jazarpena eta nabarmendu du kontu horiek ez direla iraganeko kausak. Bestelakoan, mugimenduak Euskal Herri osoan libre mugitzen aldeko lehen burujabetza ekintza egin du. Mozorroturik, Afrikatik iritsitako zeinbait lagun Irundik Baionako pausaraino eraman dituzte. Muga zeharkatu eta euskal herritartasuna eman diete. Uztailaren 4an beste ekintza bat egingo dutela ere aurreratu dute. Erabaki du Afrikatik datozen lagunak ezin direla Euskal Herrian zehar libre ibili. Debeku horrek heriotzara eraman ditu bizi hobe baten bila Afrikatik etorritako hainbat lagun. Ezarpen makabro horren aurrean burujabetza iraultzari hasiera eman dion lehenengo burujabetza ekintza egin dugu gaur. Afrikatik etorritako hainbat lagunei Euskal Errepublikako herritartasun agiria eman eta agiri horrekin Euskal Herrian libre ibiltzeko aukera luzatu. Gaur abiatu da Aita Maria ontzia Palmako portutik Mediterraneo erdialdera egiteko. Afrikatik Europara bidean itsasoratzen diren migratzaileak laguntzea helburu. 4-5 egun beharko ditu erreskate egunera iristeko. Egiten duen urteko 2. erreskate misioa da honako hau. Aurtengo lehen hiruhilekoan 292 etxe gabe izan dira Hego Euskal Herrian.
Joan den urteko garai berean baino 6,18 gehiago. Etxebizitza, eskubidea, etxebizitza, eskubidea, Igandean, ingurumenaren mundu egunaren edizioa ospatu da. Oraingoan ere planeta bakarra izan du goiburu. Planeta gure etxe bakarra dela eta gizadiren erantzunkizuna dela ohartarazteko. Udane Arbea. Ingurumenaren munduko eguna ingurumenaren divulgaziorako munduko plataformarik handiena da. Eta 1973tik mundu osoan milioika pertsonek ospatzen dute ekainaren 5ean. Urtero herrialde ezberdin batek babesten du, eta 2022ko anfitrioia eta antolatzailea Suedia izan da. Planeta bakarra leloa izan da urtengo ingurumen eguneko kanpaina, eta hiru krisiren inguruan kontzientziatzea zuen helburu, klimaren berotzea, habitataren galera eta kutsadura. Testu inguru honetan erakundek bat egin duten nazioarteko egunarekin. Nafarroako ingurumen departamentuak 12 bat jarduera antolatu ditu, ekain osoan zehar Foru Erkidegoko hainbat eremutan, natura, fauna eta flora herritarrengana hurbiltzeko. Jaurlaritza berriz datozen urteetan Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan martxan jarriko diren jasangarritasun politikak definitzeko prozesuan sartuta dago. Herri bezala funtsezkoa dugulako garapen jasangarri bat sustatzea eta indartzea. Jaurlaritza 2030 urterako ingurumen esparru programa diseinatzen ari da arlo askotako 40 adituren laguntzarekin. Ildo horretan Arantxa Tapia ingurumen sailburuak lanketa prozesu horren behin-behineko ondorien berri eman du. Bi helburu nagusi ezarritu Jaurlaritzak datozen hamarkadetarako. 2030 urterako berotegi efektuko gasak 45% murriztea eta 2050 urterako Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako ekonomia deskarbonizatzea. Konpromiso hau ezin da soilik erakundeena izan, guztiona izan behar da. Eragile sozialak, enpresak, formazio eguneak, zentro teknologikoak eta herritar guztiok izan behar dugu gure buruan erronka honi aurre egiteko helburua. Bestalde Eusko Legebiltzarra ere jasangarritasunerako bidea urratzen ari da, energia kontsumoa murriztuz eta ingurumen portaera hobea duten baliobideak eta materialak erabiliz. Egun hauetan panel fotovoltaikoen bidez energia ekoizteko instalazio bat martxan jartzen ari da. Horrela Legebiltzarraren oinarrizko kontsumo elektrikoaren 30% inguru asetuko da. Zaldibarko zabortegian desagertutako 2 pertsonak erreskatatzeko eta zabortegia izteko lanetan jarri duen dirua eskatu dio Jaurlaritzak Berte Recycling enpresari. Eusko Jaurlaritzako ekonomiaren garapen jasangarritasun eta ingurumen sailak ekonomia eta ogasun sailari eskatu dio premiamendu bidean gauzatzari lotutako neurri egokiak hartzeko, Berte Recyclingek zor dizkion 28,7 milioiengatik. Kopuru hori Eusko Jaurlaritzak 2020ko otsailean Zaldibarko zabortegia eraitsi ondoren lurperatuta geratu ziren 2 langileak bilatzeko egin zituen lani dagokie. Arantxa Tapia sailburuak berretsi duenez, Eusko Jaurlaritzak erabaki guztiak hartuko ditu eta bere esku dagoen guztia egingo du baliabide ekonomiko garrantzitsuak berreskuratzeko. Gogoratu behar da Berte Recycling enpresaren jabea, Jose Ignacio Barinaga, haren iloba eta administratzailea Arrati Bilbao eta Juan Etxeherria ingeniaria 2 prozeduretan inputatu zituztela. Baina 2021ko irailean akordio batera iritsi ziren fiskaltzarekin eta hildako 2 langileen senideekin. Akordio horren arabera zuhurtziagabekeriazko homizidio baten errodunak zirela aitortu zuten, 6 hilabeteko espetxe zigorrarekin, eta Sololuze eta Beltranen senidei kalte ordaina hitzartu ondoren.
Ingurumen arrazoiak irekita jarraitzen du, eta ogasun sailak premiamendu bidean hasi duen administrazio prozesuaren garapenak erabakian eragin dezake, egiteke dauden 28,7 milioiak berreskuratzen saiatzeko. Hala ere, Jaurlaritzak funts publiko horiek berreskuratzeko erabiltzen dituen EPEei buruz galdetuta, Arantxa Tapiak zuzentzen duen sailak honako adierazi du. Ezin omen da aurreikuspenik egin Eusko Jaurlaritzak zabortegia erori ondoren beregen hartutako kostuak berreskuratzeko EPEei dagokienez. Horiek ondorio horietarako hasitako jarduketen emaitzen araberakoak baitira. Bien bitartean Bizkaiko Foru Aldundiak ere 3,3 milioi euro eskatu dizkio Berten Rezeklini. Autobidean zabortegia erortzeak eta berriro irekitzeko egindako lanek eragindako kalteengatik. Iñigo Urkullu, Eusko Jaurlaritzako lehendakariak jakinarazi duenez, Lakuako gobernua justizia errestauratiboa indartuko duen estrategia bat prestatzen ari da. Estrategia horren bidez, gatazkak konpontzeko kultura berri bat sortzen lagundu nahi dugu. Kultura berri bat pertsonei eta gizartei beren harremanetan egindako kaltea konpontzeko eta sendatzeko. Biktimen leheneratze integralean arreta jarriko duen kultura, biktimarioa eraldatzen lagunduko duena, baita komunitatearen parte hartzea eta inplikazioa bultzatuko duena ere. Kultura berri bat, bizikidetza eta bakea sustraitzeko eta sustatzeko. Laburmetrai eta bideoklipen kaostika jaialdiaren 20. edizioa gaur hasi da Bilborroken eta igandera bitartean egitarau zabalaz gozatzeko aukera egongo da. Asier Abio kaostika jaialdiko antolatzailea. Astelehenetik gaur bertan hasita igandera arte egongo gara Bilborrok aretoan arratsaldero. Eta batez bekaro guk laburmetraiak ipintzen dugu, guztira 76 lan egongo dira ikusgai, eta horretaz gain topaketak, masterclass batzuk, kontzertuak, musika eta denetarik eguko dugu, inor ez da espertuko ederto pasako dugu bai. 78 lan hartu dugu, eta bai mundu guztitik datoz, 5 kontinente guztitatik, eta esan behar dabe bai, aukeraketa lana ez da bakarraza, hilabete batzuk lehenago hasten gara lan guztiak begiratzen, sailkatzen, puntuatzen, eta lana da, lan taldearen txako, lan talde bat horren atzen, klaro, eta lana da, baina pozik egiten dugu, zinea maite dugu, lehenengo eta behin, eta bai gure publikoa maite dugu, eta orduan gure publikoari alik eta produktorik onena emoten alagintzen. Joseba Azterrenandia Euskaltzaindiara itzuli zen ostiralean. Akademiak Euskaltzain urgazle izendatu zuenetik 30 urte igaro direnean. Aurten berriz Mirena Agurmeabe idazlea izendatu dute Euskaltzain. Ikusten dut, geu garela, euskerari arnasa eman behar diogonak erabileraren bitartez. Ze egoeratan ikusten dut ni gaur egun euskara, alde batetik ikusten dut sormen mailan oso egoera osasungarrian dagoela, sorkuntza aldetik, bai literaturan, bai musikan eta bai beste esparru batzuetan zabal eta naro eta indartzu dabilelako, baina gero gizarte mailan euskal komunitatea ez den horren partetik ikusten dut oso egoera zaurgarrian dagoela. Egoera zaurgarrian. Deskuidatzen bagara, gaur egun garen biztanleriaren erabiltzaileen eren hori ere murriztuz joango da. Azken astean Errusiak gaza moztu dio Zel energia enpresa banatzaile Alemaniarri. Errubulotan ordaintzeko agindua ez betetzeagatik. Erabaki horren ondotik etorri da Alemaniako barne ministroak eginiko gomendioa. Aste batzutarako elikagaiak biltzea esaterako itzalaldi barkatu baten aukeraren aurrean. Ane Irazabal, Berlin. Ohartarazpena ez da gauza berri bat hemen Alemanian, kontuan izan behar da zerbitzu zibilak duela hainbat gomendio ateratzen dituela hondamendi edo katastrofeen aurrean nola jokatu jakiteko. Zerbitzu zibilak atera zuen
ohartarazpen hau duela hilabete, beharrezko gauzak, ez, azukrea, ura, kafea, kontserbak horiek dira eskatzen dituztenak. Baina ez dago zuzenean erlazionatuta hornikuntza krisi honekin. Eta beraz ez da, ez dakit, iragarpen katastrofista bat izango balitz bezala jaso hemen Alemaniako gizartean, ez delako besteak beste gauza berri bat, baina egia da, uda hasten den heinean eta kontuan eukin da udazkena, atarian daukagula, ardura poliki-poliki zabaltzen ari dela. Emakumeren lasterketa izan da igandean Gasteizen. 4.000 emakume inguruk parte hartu dute hiria zeharkatu eta 5,6 kilometroko zirkuitua osatzen duen hitzorduan. Gasteizek berrirore ospatu du ohiko zentral letxera Asturianaren emakumearen lasterketa igandean hilaren 5ean. De Central Lechera Asturiana, nuestra vaca de Central Lechera Asturiana también. Urteroko ibilbidea ere berreskuratu dute eta hiria zeharkatu dute Mendizabalako aparkalekutik hasita 5,6 kilometroko zirkuituan. Lau mila emakume inguruk parte hartu dute lasterketan eta ondorengo fitness eta aerobik jaialdira batu dira helmugara iritsi ostean. Emakume guztiek 0,6 zenbakia zeramaten dortsalean indarkeria matxistaren biktimen telefonoari erreferentzia eginez. Lasterketa hasi aurretik Euskal Kirolean garrantzitsuak izan diren bi emakumeri egin diote omenaldia, Blanca Lacambra eta Nieves Zarza. Eta besterik ez guraldetik gogoratu une oro aurkituko gaituzuela zuzenean ala nahieran 11.eu atarian. Ondo izan! Zuretzat Txema Pamundi zukurratu baitzenuen bidea, eta zuretzat Pepinoain emandako fruituagatik, Itxirentzat, eta Azkaratetarrentzat, Maritxuleta Mendia familia arategiarentzat. Zuretzat el bizkotxo ukitzen duzuna bizkotx bihurtzen duzulako. Ekintzaileentzat, inkonformistentzat, ausartentzat. Superdenda guztientzat superbotereak ditu Euskaltelek. Ikusi hemen euskaltel.eu superdendak. Izango da salteaturiko arroz gorria, lekak eta tofuarekin. Bueno, nengo goza izango da arroza egosi. Hortarako daukagu hemen neurri bat arroz gorria. Katza. Eta ura, neurri doblea. Tapatuko dugu eta utziko dugu hor egosten gutxinez ordu erdi bat. Badugu ja arroza egosita, ordun ja egingo dugu, salteatuko dugu dena. Hortarako botako dugu olio virgen extra, olio pixkat. Eta hor bertan botako dugu baratxuria eta tomate lehorra.